Alde batetik, hauek dira enpresei gehien gustatzen zaizkien kompetentzia, talderana, komunikazioa eta arazoen ebazpena. Eta bestetik, nola landu sortzen ari diren ezagutza esparru multidisziplinar berriak? Enpresak, kompetentziak, arazoen ebazpena, enpresak... Lan egin aldezakegu enpresen bezala? Bai, baina nola? Gure ikasleek taldean egiten dute lan, baina ez bakarrik gela barruan. Beste familia profesionaletako ikasle eta irakasleekin bildu gea, elkarrekin lanean, jarduteko. Eskola ezberdinetako ikasle eta irakasleak elkarrekin lan egin dugu eta disziplina anitzeko proiektuak aurrera eramatea lortu dugu ziklo barruetan. Gure kasuan, elektronikoak eta informatikoak bildu gara, Internet of Things delako mugimendura heldu nahi izan diogula. Gailu elektronikoak lainora konektatzeko gai izan gara, modu honetan ukitu ezin dena web aplikazioa hardwarearekin elkartuz. Ikastetxe bakoitzak bere onena eman du auzolan bat praktikatuz. Nor bere ezagutza mai gainean jarri du helburu berdin baten alde. Guztiok ikasi dugu guztiongandik eta lortu dugu gure zikloek eman behar zituzten kompetentziez haratago joatea. Distantziak banatzen gintuen, baino teknologiak bildu egin gaitu. IKT-en erabilera gure komunikazioa erraztu egin du. Etengabe komunikatzeko gaitasunak gure helburuen lorpenerantz enfokatu gaitu. Gainera, egindako lana elkarrekin defenditzeko aukera izan dugu. Gure erkidego autonomotik atera eta guztiok elkarrekin lehiaketa batean gure kolaborazio proiektua aurkezteko aukera izan dugu. Elkarrekin egun batzuk pasatzeko aukera izan dugu eta bizitu dugun esperientzia ikaragarria izan da. Gainera, proiektuen arrakasta horri esker, proiektuen inguruko interesa piztu da eta irratsaio eta egunkarietan atera dira ere. Guzti honen ondorioz, ekintzailetasuna modu naturalean piztu da ikasleengan. Nor daki, agian mundua alda dezakeen hurrengo belaunaldiko pertsonekin egon gara. Kolaborazioa da etorkizuna. Animatu zaitezte kolaboratzera.